Esan dizuegu beraz, gaur antzerkiaren egoerari buruz hitz egingo dugula hemen saio honetan, Eusko Ikaskuntzak zuzendu egiten duen saio honetan. Eta aurkeztu bezala, gurekin dira, Eneko Olazagasti, Ramon Agirre eta Norka Txiapuso. Hiruroi ongi etorri, eta ja galderekin hasiko ginateke, eskuinetikan, Eneko Olazagasti, nolakoa da antzerkiaren egoera Euskal Herrian, azkenengo urteetako bilakaera, hola labur edo pote prontoan... Bizketan, ez? Zarrela bezala, gero, etorriko dira nintzeko galderak eta. Bueno, ez ditut nire iritzia emango ditut pizkat igual berra biltzen dana, edo jendeak adirazten duna. Badirudi, hobeto dagoela, ez? Bintzat hori izaten da. Nik uste hobeto dagoela, sorkutzaren aldetik berda, banaketaren aldetik zartxoa eginda. Baina nik uste oraindik industria kulturala garenen aldetik, urrats asko dauzkagula emateko, ez? Nahiko prekarioan lan egiten da, infragiturak urriak dira enpresetan, ez? Lehen taldeak zirenak orain enpresak dira. Eta mundu horretan mugitzea, enpresen munduan mugitzea, ez da bat ere erresa. Eta gero zuk hartzen duzu produktu bat merkatu batean, ez? Eta, bastarritar asko daude horretzen letxuak saltzen eta denak saltzen dituzte, baina antzerki kontuan eta berdina gertatzen. Atera ezakezu letxuga bat eta letxuga horrekin noiz eta ona izan, ez duzu asmatzen katxetean, ez duzu asmatzen besta gauza batzutan eta beditu zaitezke produktuarekin, ez? Zentzu horretan daukagu, esan dezagun ikuslego edo gizartaren aldetik begirada kulturala botatzen zaigu, baina gero gure realitate industriala eta kontemplatzen, ez? Esan duzagun, sorkutzen aldetik ez dagoela gaizki, eta industria edo merkatu aldetikan ez dagoela horren ondo, ez? Eta hau, bereizi gabe euskera eta erdera kontua, berra izango dugu denbora arte. Bai, izan dira horrek ere, muga bat erakusten durako antzerkigintza horretan, ez? Eta eleditasun horrek ere izan du adierazpenik edo Euskal Antzerkigintzan. Ramon Agirre, leheno genioen eta programan sartu horretik haian bokazio kontua dela zuena. Halaxe da? Olako zer izango da tartian, bezala, edo egoskorkeria ez egite eskotan zarresa sinisten nola urtetan tortetan jarritzen dugun nontan daztaun goa beragin, ez? Eta, hemen gaude pixka bat, izango, privilegiatu izatzen eta gustatzen, baina, bai gure, antzeki egiten dugunon norka apartutik egiten dugunon artean, bi pertsona desinte azken urtetan, desinte lan egin dugun bi, kontuentzen gaur galetu gunean antzerkiaren egoera zein da, hori zein galdetzen dizune, bai, lanik egiten ez duen aktore bati galdetuko zen galdera egiten dut, antzerkia eta edo meneko esan bezala, antzerki obra bat saldu ezin duen talde bati, momentu enten, zatenatik ozenatik, galdetzen badizu, esango dizu ez da hola bat ere ondo. Beraz, oso relatiboa da. Eta, bokazioaz galdetu didezu, parte handi baten gu, gaina guazi ginean, egoera oso bestelakoa zan, gu bideo konkretuki ez, kaliza egitea da, suposatzen agera petatzen dute aktore bat telistari oso lotuta da, telistak sortzen dikula aktoreak gu oso ginean telistarik egetzeon handik demora gutxi da sortu zan, baina gu genuen ilusio handia, bokazio handia, antzerkia gustatzen zaigun, da horrendik ere gustatzen zaigu, eta, gero, akaso itzeingo dugu gustatu, oaingo eta lehengo aktoreen edo aktore gaien motivazioei buruz itzen dezakegu. Eta Norka Txiapusok zer esan dizaguke, Donostia kultura nor, edo arte eskuinetako arduradun bezala Donostiak izan du eta badauka antzerkiarekin erlazio handia, hemen bi adierazle ditugu, nola dago ikuspuntu instituzional horretatik edo Donostia kulturak nola uztartzen du, nola ikusten du antzerkia? Donostia kulturak edo Norkak.
Bere uzi da. Norka hemen duguna, norkari galtuko dugu. Bai, ia, hobetonik, komplexua da, erantzun motza eta horrela batea, Eneko ondo laburtu du, nire ikuspuntutik, kurta aldetik, bueno, zorketa handia dago, eta depende nori galtzen diozu, depende nolako dinamika duen, gauza bat esan dezake, edo beste bat esan dezake egoerari buruz, baina orokorrean, baina izan dezakela, badaudela enpresa batzuk, nahiko aurrera pauso handiak eman dutela, bai merkatu berriak irikitzen eta bai bere produktuen faktoren gatik eta kalitatean aldetikan, alderdi horretan euskal antzerkia modu batean esan da, entzute hori auka bai hemen eta beste tokietan, Gero bai egia dela oso merkatu komplexua eta oso industria zorketa hori ezin da esan industria bat dagoenik, bestela oso desbendin funtzionatuko lukete ez. Baina bai dela mundu komerzial komplexua. Oso arrisku handia hartu behar dira, zorketa aldetikan, gauza bat diru bat jartzen, produkzio bat egiteko, eta gero hor dagoen gero salmenta hori beti txirikolon dago, eta batzutan inbertsio oso handia da, eta gero errendimendua oso gutxi egun, baiz direla osarbiak, eta oso zaila dela. Borondate ipini behar da agian, eta gero baina arriskatu egin behar da, ez? Zuk zeur aldetik antzoet ipini, dirua arriskatu, eta bariteke positibo izatea, edo ezen positibo izatea, eta orduan kale lankasartze horrek gero da izatea bai, zegoen ekonomian. Baina norka zurekin jarraitak nik uste, hemen gure ingurunen eta are gehiago zakarek Euskal Herrian, Donostian zehazki, antzerkia eta kulturaren maila ona dela, ez? Gure artean. Bai, batez ere oso teoria desberdina izan ditezke, baina bai Donostian eta Gipuzkoan batez ere zorketa badaude konpainia kalitatez egiten dutela lan, eta urtero izaten dira zorketak produzioak eta ikuskizun berriak eta onak, eta gainera kantitate atletikan Bizkaian eta Araban, baina asko gehiago badirudi antzerki enpresarioak hemen daudela, Donosti inguruan, edo baina zuen enpresona badagola, ez? Inguruko konpainiekin, Zalo edo Tantaka, edo La Tentación, edo A2, eta Bizkaian, igual, azterketa desberdina izango izateke, ez? Nolakoa da antzerkigintzaren mundua, alegia, konpainia batzuk epatu ditu norkak, zuen arteko harremana, mundu nahiko txikiak delako bentsat orgoian zaudetuen artean, zuen harremana ona da, kompetentzia handia dago, kompetentzia horrek harreman personalak gaiztotu egiten ditu, edo filin ona dago, eta mundu horretan produktorak eta taldeak eta nahiko harreman ona dute den artean. Harreman hona zer, seguz nola ulertzen duzun, dauda, behar bada garai batean denok abizkideak izan beharreko zera bat zegoen, gaur egun garbi dago ez dala horrela, ez? Eta harreman pertsonalak tarteko nik uste dut enpresen arteko harremanak nahiko normalizatuak gaudela. Hau da, guk bulegoan jasotzen ditugu, beste konpainia baten deiak tekniko bat gaso jarri dela, gure teknikoren bat libre dagoen, informazio trukea dago, badago eskena enpresa gehienak biltzen dituen taldeak, eta nolabait ere foro bat guztien ardurak eta preokupazioak mairatzeko eta alden moduan aurrera ateratzen joateko, ez? Uste zentzu horretan, beste ezin arlotan gertatuko litzatekena, hau da, pocos y mal avenidos, hortan, jendeak ere ez du bakarrik letxugak egiten, lehen ezaten genuen bezala, nik letxugak egiten dut, baina biltzen dut zelofan honekin, edo nahi ditizatea gusto hau, hor aukera artistikoak diferentziak ere egiten dituzte.
Baina bateratzen gaitu gauza batek eta norkak eta nik lehenago aipatzen genuena. Merkatu baten arabera gaude eta askotan sormen askatasuna ez da nahiko genukena bezain handia. Hau da, zuk ez duzu pensatzen zer egin nahiko zenuken, baizik eta zer egin nahiko zenuken norentzat zen merkatua daukan, zenbat aktorekin jokatu dezakezun, eta gauza asko kontutan hartu behar dira, ez? Orduan, horretan denok berdin jokatzen dugu, eta zen dute neurri batean elkarri laguntzen diogu. Gero bai, noski, ez gara horren beste merkatua kopatzeko eta betetzeko, eta nik leku hartzen baldin badut, beste horrek ez du hartzen. Normalean dagoen produkziorako badago lekua. Arazo gehiago dago, gure kasuan bezala, nahi baldin behituzu produkzio bat, baina gehiago merkatuan jarri, normalean ohituta ginenoa zan, orain dela gutxi arte, produktua bakoitzak edo enpresa bakoitzak sortzea espektakulo bana urtien, baina gauzak dauden bezala estruktura mantendu nahi baldin baduzu, behar duzu hori baino gehiago egin. Eta hor bai sortzen dira arazoak. Merkatuan jarri dezakezu badirudi produktu bat, ezin dituzu jarri bi. Zezu ja zure txanda bezala bete duzu eta orduan, oain ja, datorren urtera arte, zure txanda beteta dago. Olako arazoak badaude. Eta arazo gehiago daude zeure buruarekin beste konpainiekin kompetentzia jartzea baino. Osea, kompetentzia geure buruari egiten diogu. Ideia, Eta gainera, mugarri horrekin, zenioen ezin duzutela, edo ez dagoen agian askatasun guztia gauzak sortzeko, zuzulako bakarikan zuk neko zenukena sortzen, bezik eta publiko bat duzulako atletikan, horri begiratu behar diozu. Publikoa baino gehiago bitartekariak, norka bestelako jendea, edo banatzaileak, edo... norkak behar bada, eskutza balago jokatu dezaket, elemento gehiago euskalako Donostik, dauka Lugaritz, dauka Jareño, dauka Principala, eta Inuit behar bada izango du kursala ere antzerki egiteko. Baina beste herri batea baldin bazoaz, ez da hori gertatzen. Osea, herri txikietan gehiago pesatu behar duzu programatzaile batek, seria batean, demagun, Donostiako serian, ez du jartzen duzu zure espektakula, eta bai, publikoari gustatzea eta emanaldi beroa izatea eta oso importantea, gutxik importantea. Baina, normalen olako egoeretan botatzen den galdera bukaeran da, eta programatzaileak etorri dira, zeintzuk etorri dira, gustatu zaie? Osea, importantea gara gustatzea bitartekariei publiko berari baino, bitartekari horrek erreztuko du gero publikora iritsia izatea, Hor, estruktura batzuk sortu dira, eta oain estruktura horietan mugitzen ari gara. Eta horretan, antzerki munduan bezala danetik dago, badago zentzunez edo jokatzen duten programatzaileak, eta daude beste batzuk bere burua ulertzen dutenak bere herriko ikuslegoaren ordezkari bezala, Eta haiek badakite bere herriari zer gustatuko zaion, eta ezin dutela hau eman, eta ezin dutela beste eman, Horrelako filtroa galbaeak, daude produktua sortzen denetik iristen den bitarte horretaraino, Eta orduan, produktua sortu, bitartekari horrek duen izaera edo zerri begiratzen dion publikoari, edo berak ona dela uste duen horri. Eta gero publikoa edizio ez, filtro guzti horieko daudela, eta gian burokraziaren maila bateraino antzerkian badagoela. Eta gero... burokrazia ez, bizidugun gizartea gaur egun horrelakoa da. Beste produktua baldin badukazu ere, sare komertziala daude, eta zuk sare komertzial horietan mugitu behar duzu. Hau da, gertatzen da, gure mundua, lehen gorkak ere esaten du, oraindik ez gara industria izatera iritsi. Aire industria izen handia. Baina bada, kulturindustria. Bai, izaten ari da, pizkanaka, eta hor dauzkagun elementoiekin jokatu behar dugu, askotan esaten da, zergatik ez duzute egiten hau, eta zergatik ez duzute egiten bestia. Gure lana ere baldintzatua dagoelako neurri handi batean, Eta badakit galdera zaila dela, baina gero noiz ematen da horrela asmatu egin duzula eta produktu hon batekin, Azken urte hauetan, euskal antzerki gintzen agian arrakasta handiena izan duen obra horrek, El Florido Prensil bezalako obra batekin noiz egiten da topo. Urteetan lan egin eta gero eta bapatian ateratzen da, ezakintasunatik galdetuta, galdera ingoizun nik zuri. Osea, noiz egiten duzuzuk entrevista hon bat. Beti dakizu hori entrevista egin da, bero. Zuk pentsa dezakezu daukazula elkarrizketatu interesgarri bat,
baina igual egun horretan ajearekin dator, edo zuetzeu inspiratua galderak egiten. Bueno, eta juten zaizu, hor gelditzen da. Gaur bezala, Hemen ez dago inorra jekin, eta zu, garengo zontzak. Hori ez dagoela jakiterik aldez horretik, hori jakingo bagenut, lan honetan edo zinek egingo luke, ez? Formularik balego, gauzak noiz asmatzen duzun jakiteko, eta hemen ni bakarrik egin ez izketan, Ez, niko esan, zure galderak zukan galdetzen nahi zinena zan bestera bat esan da zein da formula, eta hori gauza jakinena ez dago formula. Ez dakik zein dan formula, bestela gehiagotan asmatuko genuke, ez genuke dirua alperri galduko eta indarra eta ilusioa eta energia. Beraz, ez da formulaik, zoritxarrez ez da formulaik. Orduan da, txokatzea asmatzea eta bestetan ez asmatzea. Dena dela, formula jakin ezkero, denok problema pensila asko litzateke, ez? Egongo lirateke hori ikusteko prest. Baina, badaude problema pensila aparte ikuskizun asko arrakasta izan dituztena gure azkeneko bi urtetan. Hori izan txalo zuen la ratonera, horrein dago egin duen Manuelito Gafotak, urre ingo du beste ikuskizun bat segurazkia badaude jende guztiak edo bitartekari guztiek hartzeko prest, badaude, ez dago bakarrik pensionekin batera, badaude urtero, bi edo hiru desentezko. Bai, dena neko gezaten zonari gauza komentatu lehen. Alde batetik publikoak ikuskizun bat onartzen duenean ez dago bitartikari batek hori geldian eziko duenik. Ja, zeatik, estrenalditik ikusten da ikuskizun horren nondik nolakoa, nola joango dan. Eta ja, deno jarriko dira prez hori hartzeko, hori alde batetik. Gero, programatzaien artean, konpainiekin gertatzen den bezala, denetatik dago, batzuk egiten duten benean ondo eta beste batzuk ezen beste. Gertatzen da, antzerki gintzan beti izan dira bitartikariak, batzuk izan dira publikoak, azkeneko bola honetan iaia denok dira publikoak, funtzionari publikoak edo lantzide publikoak, baina lehen zean enpresariak Madriden edo hiri guztietan, ez? Eta azken finean beti zegoen batek eta nezago gustatuko da eta bestea ez. Suposatzen da, kriterio publiko batekin, komertzialtasunaren aparte, beste helburua daudela, eta helburu horiek batzutan ez dira programazioarekin lortzen, eh? Nik egin hori, enun hori izaten gauza txarra bezala, Ez, baina, hori horrela da, eta zorionez, beste estruktura komertzial batzuen ereduak ere antzerkian funtzionatzen ari dira, eta nien ez horren kontra jarriko. Urte askotan ibili gara eskatzen zirkuito estableak, eta bar, ez? Horren atzetik ibili gara. Gauza guztia edo ezela. Ematen direnean, noski, gauza ematen diren alor edo alderdi guztiekin ez daudera, ados, ez? Eta hori normala da, bezala ados egongo bagina, biziko gineatek hemen paradisuan, ez? Baina, gero komentatu duzu eta konpainien artean badaude, iaz ez dakit nola zer remanatu den, baina horren badaude antolaketa batzuk, ez? Estruktura batzuk, elkar laguntzeko. Batzutan, zuken komentatzen zuen, bi produktu egiten ekoiztu direnean arazoa daude merkatuan jartzeko. Euskal merkatuan bai, azken finean hemen Euskal Antzokien zarea mugatua da, oso antzoki, hogeita marren bat izango dira, batzuk badituzte gaitasuna programazio iraunkorrak egiteko eta programazio potenteagoak eta trinkoagoak, eta beste batzuk dira txikiagoak, orduan oso merkatu txikia dago, baina bai, azkeneko urteetan konpainiek eta administrazio aldetikan ikusi da merkatuak iriki behar direla. Eta hor batzutan zelos batzuk saltzen dira konpainien artean ikusten dutenean
el Señor Perejil o el No es tan fácil o La Ratonera, Madriden daudela eta toki askotan daudela. Baina konpainia hauek ari dira bideak irekitzen. Gero usten badute maila altua eta ikusi horiekin horrela gertatzen da, badute atea irikia bueltatzeko eta badute atea irikita usten beste euskal produzio bat ordun hori da onuragarria denontzako, baina merkatuak daude kanpoan. Barrenekoa erreta dago oso txikia da, Ari gara beraz, merkatua eta antzerkigintzari buruz hitz egiten, musikari tarte bat egin diogu, eta ez dakinik agian urtero, demagun diskotari buruen munduan Durangoko azoka dagoenaren antzera antzerkigintzan horrelakorik gertatzen den. Urtero saiatzen zarete zerbait egiten, Katalunian egon daiteken feria ospetsu baterako, edo beste dozen ferietarako, edo gehiago lana eta produktu ondo dagoenean hori kalderatu eta hori ateratzen da. Ez, oain, badaude feria, erreferentzia diren serie batzuk, ez? Donostiko horien tarte, baina gero dago Tárrega, dago Huesca, Zeten, badaude feria batzuk estatu guztian, ez? Eta orduan, zuk ez dezu pensatzen produktu bat feria batetarako. Ze askotan produktua bera ateratzeak nahiko lan ematen dizu. Aktoren nahi badin badituzu, aktore entzundakoak edo ezagunak bildu, kontutan hartu behar dituzu fetxak. Eta orduan ez daukazu aukeratzerik. Baina orduan horren arabera, esan edut, zuk estrenatzen badin badezu, udaberrirako, dauzkazu Huescako feria eta Donostikoa, eta orduan saiatzen zara hor sartzen. Tárregakoa irailean da, eta esan edut horrela daudela. Baina, zuk ez duzu sortzen feria batetarako edo merkatu batetarako. Zuk aprobetxatzen duzu zentzu horretan dauzkazun baldintza konkretua momentuan, ez? Liburu gintza oso apartego kasua da, eta gero, entxa nola, ala ere hori kontutan hartu beharko dituzte editorek, dakit imprentak egoten direla topera Durango inguratzen danean. Orduan zuk ez da ez hori ondo kalkulatzen, Eukibak dezu eskuskriboa, gutxienez urte hasieran, zuzenketak eta horre prozesu handia da. Zela epea pasatzen zaitu, eta batean. Eta gainera, hori da referente konkretu bat Durangoko azoka, Euskal Gintzaren inguruan mugitzen den literatura. Antzerkian ez da hori gertatzen, antzerkian euskera nahiko bigarren planoan dago. Horrek esaten zuen, gure merkatu horren txikia da, orain ja produkzioak ez dira pensatzen euskera, pensatzen dira, pensatzen da, merkatu, ero egongo den merkatu horretan. Neurri bateko produkzioak, Euskadiko merkatuak ez du ematen horiek amortizatzeko. Hor, elebitasunaren egoera horrek ematen dugu ere aukera horretaz hitz egiteko, ez? Gari batean agian euskal antzerkigintza zuek orain dela bazakitzen bat izan, baina 20 urte edo asizinieten hor mundu horretan, eta euskaraz bai hasiera batean, ondoren etorri da hori, gazteleraren behar hori, azken finean, merkatua zabalagoa delako eta produktu horren errentagarritasuna hor dagoelako. Nola eramaten da elebitasunaren joko hori, antzerki gintzan, nola euskaraz egin antzerki bat edo obra lan bat eta gaztelera zera berean, nola ikasi pertsonaia bietara, zailara ez, nola dago mundu hori? Nire pixkatereko esan duenari erantziz, referentetaz eta ikiten ezan, faltaukan ezatea azpitiko jardunaldiak hori izan liteke Durango danali burentza, baina kasu enten ez da azpitik euskera utxean egiten da produkzia oso txikia dalako eta saiatu izan dira azpitik olako estrenaldiak han egiteko saio batzuk dituzte, baina oingoz hori ezinezkoa da, konpainiek daramaten dinamikan esatea azpeitiko fetxa nahitan idezko izatea estrenatzeko eta hori oingoz ez da posible. Ez da posible, da referente bala, euskal antzerki, euskera egindako antzerki guztiaren repaso bat egiteko. Eta beste hizkuntza buruz, zuk esan dezuna ez da zuzena gu, euskera zazkinen gu, zazkieneko eta biok, eta gu zazkinen antzerki eskolatik ateratako, ansortutako talde bat, bederen bat,
Guk beti izan dugu bi bertsioetan, elebidun, gure ikasketak, beste asko bezala, erderaz egiten genituen irakasleak kanpotarrak egin gehien bat, eta gero gainera guk ez dugu horrekin mingo aratuik izan, beti ikuspegi horrekin euskerari nola eman egoeran eta gizartean eta merkatuan daukan diferentaja hori nola erabate bestea konpensatu. Baina beti egiten ditugu bi bertsioak eta hori merkatua hortzean, baina guk hori ez da izan erabaki bat guk merkatuari begira hartutako gauza beti, eta ni gainera hori baitzat ere idea izango dugu, nik uste niri gustatzen behintzat bi hizkuntzatan egitea, eta hiru harrematen edo lau harrematen egingo banu ere nahi aktor bezala oso aberasgarri egiten zait, eta gainera hizkuntza bakoitzak bere publikoa du, bere hartzailea du, desberdina, eta horre jakin barra jokatzen hizkuntza diferente bakoitzarekin eta hartzaile diferente horrentzako jakin barra diferentean zesten edo hartu emana diferente izan daiteke. Diferente izuz esango, baino gertakizun teatra da momentukoa eta berdina, sekula ez, euskera aibazea, beste zerbait sortzen, eta testua berbera izan, beste gertakizun bat da, gertatzen dena momentuan, beraz, oso desbina, hori ere polita da, obra berderarekin, publikoa ikuslegoa edo motivazioak aldatu ezkero, beste barbatan zuzena izanik, baina beste gertatzen da beste gauza diferentzia, hori oso aberatsa da. Eta zaila da, bi hizkuntzetara hori egitea? Erresa ez da, eta batez ere ez da erresa, egun berean bi hizkuntzak egin behar baldin badituzu, ez? Berra da beste kultura batzutan, orain gauzuko dugun zuzendari Valentziarra aktore ere bada, eta beraiek egiten dituzte ere antzezaren elebidunak, baina beraientzat ezinezkoa da egun berean egitea bi hizkuntzatan, ze horren antzekoak dira hizkuntzak, arrisku handiagoa dagoela hizkuntza batetik ez dela pasatzeko. Baina hor klip bat dago, ez dana bat ere osasungarria, egiten dugulako ez dugu esango ona denik. Hala da, eta beste remedirik ezean, da egiten dugu. Baina hori ez da helburua, ez? Eta gero pixka Ramoni galdetzen ziona, badago diferentzia bat, nik uste hori urteen poderiz lortu dana, gaur egun badago jende bat jungo dana, antzokira, Ramon ikustea, edo Jose Ramon Saliz ikustea, euskaraz egiten dutelako. Hori badago, oen dela urte batzu gertatzen ezana. Gertatzen da ez dela nahikoa, eta beti ere zoritxarrez, bigarren hizkuntza bezala funtzionatzen du euskaraz. Gukan antzezanak bi hizkuntzatan ematen ditugu, baina sortu erdera sortzen dira. Ez dira dramaturgiak euskara sortzen, zuzendaritzak gehienak denak ez izategatik erdera sortzen dira. Nik uste horrek baduela eragin bat, zaila dena demostratzen, ez? Behar demostratzen da gerora, esaten nizun honen gatikan. Ematen dira giro desberdinak, emanaldi bat, behar bada Gipuzkoan gehiago, beste herrialdetan baino gehiago, euskaraz ematen danean, eta baude keinu bereziak, eta hizkuntzaren gauzatzuk diferente funtzionatzen dute. Olako detaliak demostratzea zera gina duten, sormen prozesuan zaila demostratzea, baina sinistutan nago, euskara sortuko bagenu beste mota bateko espektakula sortuko denituzkela behar da. Prozesu alderantziz bihurtu zen edut horrek ez du katzen dira berberara pasa daitezkerik. Baina, orain gozbeintzat horrela gaude. Nik uste, aktore mailan badagoela maila berriz izateatik hizkuntzetan antzazteko eta baina behar da beste alorretan ez horren beste. Zuzendaritza aldetik eta testuak eta ideiak sortzean aldetik oraindik euskaldunok oso leku txikia betetzen dugu euskal antzerkian. Bukatu horretikan gustatuko litzaidakeela galdetzea zuek antzerkian sartu baina gero gidoiak egin edo filmeak, pelikulak zuzendu, adaptazioak, liburu batzuk antzerkirako idatzi eta Donostia bezalako sariak jaso, dena bat dator, dena kulturindustria horretan sartu liteke, nola hasi hemen antzerkigintzan eta gero zinean edo eta telebistan
azaldu gaur egungo telebistako egoera horretan, ez? Dena bat da, ez? Zuek ondo bereiztu dute... Hor gehiago zerikus, bi gauza bereiziko dituzke. Bata, interes personala, hau da, persona bakoitzak daukan zaletasuna gauza diferentekiko, idaztea, zuzentzea, antzestea eta bar, hori batetik. Eta bestetik, bizirik segitu alizateko kontua da. Zer dute, ni behar bada, pelikula zuzentzen bakarrik biziko banu... Txapuza izaten dena, txapuza gehiagia. Bai. Arotza, baina gero hemen zabadezen. Ez behar bada, nire bilakarean momentu batean zinetik bizi izango banu, bakarrik behar bada baino izateke antzerki egiten egingo. Ez dakit, ulertzen zen, eukiko nuke, baina kertatzen da ez dizula horretarako ematen. Orduan, gauza askotik egitea beste remedirik ez dago. Dena den, bueno, zuen kasuan, Kartatik bestea pasatzea eta ezinezkoa da, maila altua ematea gauza askotan, beraz, baina, bueno, hori badakizu aldez aurretik, hartutatzea, zautzen ez duzu terreno batean edo, bueno, gustatzea galako, eta lardaskan egin edo ez duzu, ondo dominatzen ez duzun gauza baten, dakazu hori, dakazu plazerra, deskuritzaren plazerra, baina ondo ingo dezunik hori eunen baten hori aldez hartu bat ez, eskatzen da hori ez, arrebide mucho maestro de nada, dako zerbait. Baina, bueno, batzuk bagea olakoak eta gustatzen eguna gauza aldatzea. Beste batzuk badaude, bere antzerki gintzaren alor desberdinetako baten aukera indutenak eta hortan da bizta, batzutan lan gehiagokin, bestatzen gutxiagokin, baina hori, gauza baten mentzat. Pero quien mucho abarca poco aprieta zuten da bai, eta agian hori norka zuretzako edo bideragarri ezin litzateke, izan ere Donostiak etorkizunari begira ze indar egin behar duen antzerkigintzaren munduan, egiten du euskaraz ere, lehenengo sari bat ere orain gutxi eman izan du, bide hortatik jarraituko dute, ez bakarrikan euskaraz, eta baita ere gazteleraz edo beste ezin hizkuntzatan. Bueno, izan genuen lehenengo esperientzia bat dela 2 urte euskarazko bertsioekin horrela nahiko momentu horretan penagarri izan zen publikoaren erantzunagatik, baina azkeneko tendentziak eta ja azkeneko ikuskizunekin guztiz kontrakoa izan da. Gertatu dira gauzak, Gure kasuan izan dira. Jende gehiago juntan euskaraz ikusten, baina gaina errudu jaioak. Gertatu dira gauzak, benetan guretzako pozgarriak ez. Gaueko funtzioetan, jende piloa joan zan ikustea gauez eta euskaraz. Eta gero hori txaloekin gertatu zen, sombrero eta horrela. Eta gero ergun eta horrengoaz antzakaren hor dago koskarekin antzokia bete egin zen euskarazko bertso batean. Eta horrek esan nahi du egiten bada eta erakusten bada eta pizkat aguantatu egiten bada lor daitekela eta publikoa gerantzungo duela euskarazko bertsoetan bai. Hori guzti hori gu laguntzeko ere Euskaren patronatuekin batera sortu egin genuen Donostako sari hori, bueno, gure granito ere mailan jartzeko, ez? Antzerki inguruan eta bueno, antzerki horrekin, ez? Eta orokorrean markatu, Donostian lau areto gaude, eta horrek ematen digu aukera gauzak egiteko eta programazioan ezberdinak aurrera jotzeko, ez? Dena den, Bitero-Eugenia nola dago, momentu honetan? Bueno, etxe dago, niretzako ni buruan daukatu haindikan Bitero-Eugenia, bueno, hoben ez dago baina egongo da, ez? Etxe dago, momentu honetan prozesua de licitación, eta, bueno, ja... Pizkenaka obrak egingo dira, eta gero, etorkizunean, izango da. Nesto, 2 urte? Bai. Bueno, eta bitartan kursalean aukerarik ez, Pero... oraingoz. Bueno, hor utziko dugu, gaur antzerkigintzari hitz egin dugu, musika tartekatu dugu ere, ordua, gaian dugula, baina bai, eneko Olasagasti jarraitu bideo egiten eta animo.
Zorte hon. Eskerrik asko. Bide berdina, Ramon Agirre, eskerrak etortzagatik eta animo. Bokazioko mundu honetan, Eta norkatxea puso, ian biztu dugun bitera Eugenia Antzaki hori eta zuek ere lanean jarraitu hor Donostia kulturan.